ikastetxea, aspalditik anaia lankidetza bat dira, guzti da mazkigu. Baina, esango dugu, guain arte zentrau gehala, gauza puntual batzu egiten, ez? Urtian zihar, gabonetako festa dala, klase batzu bezala gizarte arloku igual... Normala izaten genuen, hilabete edo zerbait egoitzarekin. Hilabete bakoitzak bazagun jarduera bat egiteko modu. Gabonetan kantatzea etortzea, urtarrilean igual bingoan jolaztea, otsailean danborra, olako gauza puntualak, ezta? Baina ezan, hilabetero, igual festa moduan talde osoarekin edo egiteko gauzatzen. Eta, bueno, gauza hori positibo izan arren, ikuste duen igual behar bat, ez? Igual lotura gehiago eitekua. Eta pixkat etorri zen, baitere, gure aldetik, baina 3 bat urte hasi ginen, idea bat lantzen, hau da, bertako egoitzan bizi diren erabiltzaileak zentruan jarri, eta idea da behaien etxian daudela, ez? Orduan, idea hori lantzeko, sortu genituen talde diferentiak, hau da, behaien etxien, behaien etxeko zukaldea eta lan batzuk egiten, behaien labandik apun, eta lan batzuk egiten, sortu genituen talde diferentiak, eta txoko diferentetan aktibitate egiten. Orduan, hartu ginean, herri ikastetxeak era horta funtzionatzeula, txokotan eta hola, eta orduan, planteamendu iritsi zen, gure ikastetxera, eta guk ikusten genuen bai gure antolamenduarekin, eguneko errutinakin, gure pentsatzeko moduarekin, guztiz bat zetorrela. Eta ikusten genuen, ez dukela inongo komplikazioik, egunero guk hori martxan. Orduan, baina azkenengo ikastortean bukaran gaudenez, pilotajea jarri dugu martxan. Eta, pixka bat, umedanak pasako dira, hemendik ikasturtea baina arte, egoitzatek. Eta hori dugu gauza positiboa da, ez dakit ez, ikasketa mailan, unientzako, zaharran mundua ezagutu, normalizatu, ez dela hemen daudela, ez dakit ez, puskau, ez? Bai, beraiek ere gaina, urbero daude, auzokoak gea, eta beraiek ere puskatu dute, hori ez, ez daudela egoten bakarrik, ez? Sartzen dianean, ogain ja beraiek guk esan genuen beraien etxera goaz, beraien eguneroko lanetan laguntzea. Eta beraiek etortzen dira, eta beste baten etxean sartzen dugu zela, errespetu osoz, eta lagunduko dugu, ezta? Eta beraiek sartu dianen, harritu dira, ze autonomo dien beraien eguneroko lanetan, eta ez daudela egonean. Azken finean daudela, txeko lanak egiten, eta beraiek horrekin harritzen dira. Eta pixkat zahar-zaruan kontzeptu horri irekira bat ematen jo, ez? Umetatik esango du. Eta etxeko zaharrantzago berriz da, umien estimulua da, izugarria, bizile ematen jo. Eta parte aztea, ze familitako bezala, eta lotura egiten generazio arteko lotura horiek egiten ditu, baina zure amona ezautzet, ez dakiz zer, eta oso polita da. Harremana oso polita da, hitz egiten dute lagun eta bezala xe, ez dakizenekin, kolazio elkartetan, ez dakizenekin ibili naiz, eta igual guk askotan bertakoak ez izan agatik, ez dikiu bazagutzen, baina beraiek hitz egiten dute, lagun bat eta hitz egiten duten bezala xe. Egun hasten da, 11 eta 20 aldean, bezkeratik bakoitzak badaki neiztokatze zaion, orduan jaisten dira, harrera nagusian dekasketa buru edo nire goten jazai, eta orduan taldea elkartzen dugunean, dena gaude, bakoitzak badaki kolore bakoitzak badaki nora doan, badakitenez, pixka ez dugu, nola bet gaur egunero talde desberdina da, esplikatu behar diegu, etxera goazela, respetu sortu behar dugula, pixka batez, egunero egiten da azalpen hori. Horren etortzen janean, hortzen gara bidean, eta bidean egin sarreran sartzen janean, egoitzako ardura beren esku galitzen. Harrera ite jogu, etxeko langileak, orduan geuk sartzitugu geure etxea, eta ez da banaketa egite dugu, txoko diferenteta, han daude prest, bakoitza bere txokuan lanak egiteko, eta pixkat bertako langile egite da, generazio arteko lotura, ez? Esango dugu gehala, bi generazioen tartekuak, eta orduan, 3 generazio txokotan, 3 generazio elkarlanien atoia, ez? Eta pixkat lotura egiteu, aurran artean eta zaharran artean, guk egiteu, tartekuak. Eta gero 12etan berez bukatzen denean, berez ere gu hemen egoten zain.
hartzen ditugu, sentsazioak, parreak, eta bidean juten geha, hori balorazio hori dana egiten, harrera hartzeko. Da, ez dakit, indarra, umiek indarra ematen jo eta piztu itegia. Azkenean, relazio hori umiekin eta sentitzea bidare bat protagonista, behaien etortzea, ez? Askotan, guretzako zaila egitea gizarteratze hortan zailtasuna dauzkau geu herrira juteko, ez? O geu ertetzeko, azkenean jende zaharrakin, edadetuekin zailtasun fisiko asko daulako, ez? Baina, bueno, kasu honetan, kanpotik gan, behaien etortzea eta behaiekin gaina aktibideetan parte hartzea, behaien zego da oso ona. Eta guk ere komentatu genunean gure antolamenduan, ez da, zergatik gatozen honea eta zergatik gatozen kolore desberdinak, kolore berdinetako, adin desberdinetakoa, bazkenean da, hemen ere adin desberdina da, orduan gure adin asketarekin primeran doan zera bada, eta orduan beraientzat, neko naturala izan da. Bai da, sorpresa hartu dutela, zema gauza kontatzen dizkioten, zema gauza egiten dituzten bere kabuz, eta beraien sentsazioa da oso ona, egun edo datozenak. Doaz, gustora noiz errepekatuko dute. Esan dugun bezala, aurten guain dugu pilotaje moduan, hilabete eskasiko denbora dizozioan, baina hurrengo urtean, irailetik ekainera arte, funtzionatuko dugu ikasturte osoan, eta bere antolamenduaren berdinarekin. Hau da, talde bat, aste osoan, ertuko goiarrekin egongo dira, lanak konpartitzen eta harremanak sendotzen. Piskat hori da gure helburua, ez? Azkenean harremana estutzea. Hori da, eta proiektu honen indargunea da egunero zegoela, ez dela gauz puntual bat, gauztian bitan irutan jan, ez? Egunerokotasunean sartuko dugu, gure etxean aurrak egote eta uminetok, ez? Txarrakin hartu emanian.